Gizarte segurantzak ordaindutako gastuak ikuskatzea adostu dute PSOEk, Unidas Podemosek, EH Bilduk eta Esquerra Republikanak. Hau da, 1997tik gizarte segurantzak izandako diru-sarrerak eta gastuak ikuskatzea. Izan ere, EH Bilduren ustez, funtsezkoa da zorraren eta gastu desegokien auditoria publiko hori. Consideramos que es fundamental para ver los gastos impropios de los que a través de una auditoría puede saberse a cuánto ascienden y en cuánto puede tener el Estado una obligación de volver a rellenar esa caja de pensiones. Akordioaren arabera, legea onartzen denunetik, Espainiako gobernuak hilabeteko epea izango du ikuskaritza bat agintzeko. Era berean, Esquerra Republikanak nabarmendu duenez, pentsio sistema publikoak ondo funtzionatzen du. Hala ere, alderdi soberanistaren hitzetan, Espainiako gobernuak beste zerbaiterako erabili du gizarte segurantzako dirua. PSOE y del Partido Popular han usado el dinero de la Seguridad Social para pagar cosas que no debían. El dinero de la caja de la Seguridad Social es dinero de los cotizantes, de los trabajadores, y tiene que ir destinado única y exclusivamente a pagar las pensiones contributivas de los trabajadores. Hala, pentsioen erreformaren lehen zatiaren negoziazioetan, ikuskatzearekin batera, Esquerra Republikanak eta EH Bilduk Espainiako gobernuarekin adostu dute, urtebeteren buruan pentsio minimoaren zenbatekoa eguneratzea eta haren evoluzioa gutxiengo soldatari lotzea. Horrela, Espainiako gobernuak eragile sozialekin batera aztertu beharko ditu pentsio minimoa zehazteko irizpideak, konstituzioak eta Europako gutun sozialak jasotakoa betetzen dela bermatzeko. Larun batean, azaroaren 20an 56 urte bete ziren Francisco Franco zendu zela. Urteurrena dela eta diktadorea oroitzeko hainbat ekitaldi egin ziren asteburuan zenbait herritan. Horietako batean Pablo Casado Espainiako Alderdi Popularreko idazkaria izan zen. Zehazki Francoren omenez antolatutako meza batean, eta gertaerak hautzak harrotu ditu. Izan ere, PP alderdiaren iturriek baieztatu dute Casadok ez zekiela diktadorea omentzeko ekitaldia zenik. Hala, gaur Faktoria saioan Carlos Iturgaizek, Euskadiko Alderdi Popularren presidenteak eta Legebiltzarreko PP Ciudadanos taldeko bozeramaileak berretsi du ezustekoa izan zela. Azaldu zu bere oso ondo zer gertatu zen. Kasualitateagatik jun zen Granadako katedradera. Gauza bat esaten dizu, ni mezara noa larun bate arratsaldean edo igandean. Eta ni noanean Elizabatetara, ni ez naiz sakristian sartzen jakiteko nolako izango diren preseak edo orazioak, edo noren aldeko presea edo orazio horiek izango dira. Alabaina, Francisco Franco Fundazioak eskerrak eman dizkio Casadori. Eta horrez gain, lizkizuna bukatutakoan politikariak argazki bat atera zuen herritar batekin, eta azken horrek Twitterrera igo zuen argazkia. Estaldi batekin batera, Pablo Casadorekin Generalissimoaren aldeko mesan. Entró con la cabeza alta, crafada, fiscal que perequeada, mi garganta lucha armada, emisor de los rebeldes, no verdades edulcoradas, me levanto y hago gárgaras, disparos para sus portadas. El que hace la paga, corre la sangre, buscamos culpables, desahucio y corte de luz en casa de nuestras hermanas, factura rápida. Energetiko asko ere bada, egiten dira. Energia burujabetzaren afera eta planetaren berotzak ekarri dituen kontzientzia ekologista eta deskarbonizazioaren erronka egun pilpilean dauden gaiak dira. Bada udalbiltzak udal proiektu energetiko komunitario eta burujabeak izeneko mintegi antolatu da asteburuan Euskal Herrian energia komunitateak sortzeko gakoak eta erronkak ezagutzeko xedearekin.
Bertan parte hartu dute udaletako ordezkari politiko, teknikari eta interesdun norbanakoek. Javier Surmendi udalbiltzako lehendakariak adierazi zuen energia jendarentzat ezinbesteko zerbitzua den heinean, herritarren erabakimena eta energia baliabideen demokratizazioa ezinbestekoa dela arlo energetikoan. Eta aurretik beste arlo batzuetan ikusi den bezala eskala lokala estrategikoa dela energiaren arloan ere, eraldaketa hori eragiteko. Bestalde Pili Legarra udalbiltzako lehendakari ordeak adierazi digu energiari lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsutza dutela. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela, udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurakoa zan, udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du arrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oroar interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Testuinguru honetan Xabier Zubialde ingeniari eta energia berriztagarrietan adituak nabarmendu ditu burujabetza energetikoaren bidean hartu beharreko urratsak. Hartu beharko genuken lehen pauso oso garrantzitsua izango zen energiaren aurrezpena. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina da garrantzitsuena, menpekotasun gutxiago izateko. Bigarrenik esango nuke garrantzitsua dela energia eraginkortasuna eta hirugarrenik berriztagarriak. Bien bitartean Aitor Urrestia etxeuko irakasle eta ingenieritza industrialen doktoreak adierazi du komunitate energetiko batek benetan bidezkoa den trantsizio energetiko baten parte izateko energia berriztagarria sortzez aparte beste hainbat esparru ere landu beharko lituzkela. Baina une honetan benetan behar duguna da toki bakoitzerako aproposenak diranak zehaztu eta hortik planteamendu on bategaz abiazita benetan energia berriztagarri hauek erabiltzen hastea, ez? Baina haratago baita ere energiaren aurreztea funtsezkoa da eta hau bereziki ikus daitegun gure bizitzako elementu guztietan, baina bai garraioan ikuste nahiko elementu klabea dela gaur egun. Gero eta gehiago kontsumitzen da garraioan alorrean eta orduan hortzea aldaketa garrantzitsuak behar ditugu eta ez bakarrik autoen teknologia aldatzea, baizik eta zela mugitzen garen leku batetik bestera hori baita ere planteatzea, ez? Eta garraio partekatua, garraio publikoa eta guzti hori gehiago ahalik eta gehien bermatzea. Zentzu honetan hainbat dira kezkatuta agertu direnak herritarrek energia kontsumitzeko duten ohitura dela eta. Jendea kontsumitzen duela asko orain. Hori problema bat dela zen kontsumizioak energia behar duzu produzitzeko erosten duzuna. Eta gerozta gehiago ere badira jende gehiago, umeak sortzen dira eta hori guzia dena hunditzen da azken finean. Hori hala adierazi du gutxiago kontsumitu beharko litzatekeela eta herritar bakoitzak bere energia sortu beharko lukeela. Diseinu bestera dira da. Amaitu genuen gaueko 8:30 behatzietan eta balorazio zehatza egin behar dugu eragile askoren artean, sormen egin dugulako hainbat eragileren artean, baina sentsazioa ona da. Guk hasieratik esan genuen gure datozen 2-3 urteetarako eta gehiagoetarako apustua dela euskarazko kulturgintzaren transmisioan eragitea. Ez bakarrik horretan, baita ere sorkuntza sustatzen eta plazak eskaintzen euskarazko kulturgintzari eta komunikabideekin lan egiten eta hezitzaileekin lan egiten ere bai. Baina lehenengo inpresioa oso ona da. Uste dugu eragile askoren artean egin dugun elkarlan hau, elkarlan honek oso bideo pare bat daukala, hasieratik esaten dugun bezala dena daukagu irabazteko, bai Galdakaon, bai Galdakaotik eta itsasora begira bizi den Euskal Herriko ia herenaren zati horretan eta orokorrean Euskal Herri osoan ere bai. Eta orduan, ari gara apurka kulturgintza ulertzeko eta bizitzeko eta lan egiteko modu bat proposatzen eta badirudi astiro ari garela
errotzen ari dela, ikuspuntu hori, eta hori da guretzat importanteena, kulturgintza ulertzeko eta bizitzeko ikuspuntu berbera eta sinkronizatua elkarbanatzea eta adostea eragile askoren artean. Ez dut uste rokak euskaldudunik ezer izatekotan batzun jarrera izan da oso kontuan hartu dana, ez da? Bueno, ez dakit, Roberto Mosok euskeraz kantatzeak izango zuen kolpe handi bat, seguraski, ertzainak euskeraz izateak ere bai, eta nik uste kolpe handi bat emantzula Kortatuk, uste dut, Kortatuk erabakizunean, taldea ustea, euskalduntze prozesu nahi zielako, eta ja urrengoak euskaraz behartzulako, beak ere euskaldundu zielako. Nik uste horrek zedarri bat jarri zula, ez da? Eta negu gorriak ekarri zula hori. Baina esate izu nik uste jarrera kontu badala eta batzuena. Eta gero bere kontestura ekarrita beste garai bat zan. Orduan nik uste identitateak askoz ere indarra handigoa zeukan gaur egun baino. Gure identitate horren bila jende asko juntzan, aeka peto zebilen. Euskaldunak ez zirenak ere horren bila jo zuten, ez da? Uste ezin dela bereizi roka eta kalian gertatzen ari zana ere. Bazan, jarrera bat, euskaldun bezala agertzeko, euskalduna naiz eta harronago, eta hori dana zegoen. Gaur beste modu batea ikusten dira gauzak, globalizazioa hor dago, orduan ez zegoen. Musika beti dago, hor dago, eta sekulako garrantzia dauka. Tokia galdu dutena gugea. Musika, gure musika, hemen egiten zan musika, hor zegon, toki guztitan zegon, jende guztiak jotzen zuen kontzertutara, ondo pasatzera, nizer dakit, ez? Gure kulturaren barruan zegoen, oainez. Orain digitalizazio osti hortan denatan guk tokia galdu deu, ikusgarritasuna galdu deu, bat edo beste nabarmentzen da, baina gehienak putzu hortan galduta. Eta ez du ikusi inglesez kantatzeak edo euskaraz kantatzeak, Hor daukagu berri txarrak, ez da? Edo geneukan, euskaraz kantatuik bide aski zabala induna, ez da? Beraz, hizkuntza ez da arazoa, beste zerbait da. Eta hor daukagu guk arazoa, gure komunikabide, gure kultur teknikarik, noaino utzi diogun globalizazio horri sartzen, ez da? Netzat, koska hor dago. Baina musikak sekulako indarra dauka, eta ukidu, eta ukiko du. Igual, erantziko nuke, garai hartan asko, eta guendik ere, bazeon ustel bat, nire ustez, rokak inglesez behartzula. Edo, seguraski, entzuten zan gehiena inglesez zalako eta bar, ez? Eta moda kontu bat ere bazala iruitze zait, edo behintzat sinismen hortatik egiten zana. Seguraski gaur egun reggaetona kastellano zin berdan bezala, behar bada, ez? Bazeon hizkuntza eta musika motarekin lotura hori behar bada, edo behar bada gabe beharko elukena, ez? Bai, egoten da, lotura artifiziala da, oso azalekoa da, baina, gara, 16 urteko gazte bati lotura hori esatea hori ez dagoela, nahiko zaila da. Bai, eta egia da hori reggaetoia eta horrek gauzek, oindik ez dela hain normala ikustea euskeraz, baina nik uste dut musika dela, eta gero gara estiloak nire ez guztan generoak. Ez dakit, hori igual musikari ontzako askotan ez da erreza, ez da galdetu duten, eta ez estilo ditzen duzu, eta hau eta beste bai esketzuten dut hau eta hau. Oso harrigarri egite zait, gaztea edo EITB edo berdin da, jartzeituzten musikak, talde inglesak, amerikanoak, sekulako informazio pila emate izue, baita ze koloretako kantzontzilo jazte dituen, eta Euskal Herriko taldeak nola agertzen dira. Bueno, ni alako naiz, eta Euskal Abestia nire gomendatu nahiko nuke, behakin behar du bere buruaren promozioa, lotxa-lotxaina, mesedez, hori ez da serioa. Irrati eta telebista publikoan, lotxagarri da zelan begiratzen den gehiago audientzia, kultura baino. Eta horrek ez teko zentzurik, ez? Eta
eta bueno, musika alternatiboan munduan be holan izen da. Osea, horrek irauten deu, hor komunitate bat dauelako eta jarraitzen dauelako purbet eskibetan horrek sartzen dut zuezan gauzek. Hori Spotify eta gertzen jatu zen listak eta horrek, horretatik kanpo bizi garanok, beti hori gitxi batzuk izango gara. Nik uste kontzertu txikiak eta formato txikia nire gustorako egokigoa da eta gure herriaren txikitasuna ikusita, uste dut hori dela guri formatu txikiaren aldekoak, orduan. Hemen be hori gaztetxen zirkuitua dekogu, eta hori ez da leku askotan pastan, oso garrantzitsu da musikariontzako, hasibarriontzako, batez be, zelan hori herri bakotzean hile gaztetxe bateko zuen, eta holau zirkuitu baten jotea, eta gero dauen giroa gaztetxetan joteko momentuen be, nik gustukoen dekotena, eta gero publiko modu duen be bai, izango da gustukoen dekotena, ganera benetan ikusten zuz taldeak, eurretik, trampa barik. Eta gaur egun, esaten dizut, ETV-i, euskara gelditzen bazaizkio 500 urte, ETV-i 100, ETV bati. Eta mantenduko da, askotan mantentzean bezala, korrektismo politiko bategatik mantendu beharra daolako kanal bat, beste gauza asko mantenduko din bezala. Emateit itxura liburu batzuk subentzionatu beharra daudela bezala, euskeran alde gaudela. Postureo bat. Postureo bat, eta zuk euskara inbezu, normalizatu alde guztietan, obligau langile publikotan euskara ikastea, euskeraz lan egitea, eta orduan izango normala, eta beste erak izango partxe puta batzuk, ezertako barieztuenak, nire Behar bada galdetuko duzu, zer da ipuingarria? Zerk izan behar du ipuingarri? Liburuaren jaia dugu hori, ipuinak hau eta belarriz belarri mugitu nahi ditugu. Eta asmo horrekin, haur eta gazte literaturarentzako unibertso txiki bat sortu dugu Iruñako Alde Zaharrean. Ipuinekin amesten duzuenok. Ipuinekin bizi zaretenok. Jakin mina duzuenok. Guztiok gonbidatzen zaituztegu parte hartzera. Liburuak esaldietatik eta marrazkietatik harago doaz. Bidaiak dira. Mundua. Eta jendea ulertzeko formulak. Eta partekatzen direnean. Esperientzia kolektibo berdingabea da. Guk zuekin ospatu nahi dugu ipuinaren jaia. Eta azaroaren 4tik 7 11 aukera izango ditugu. Tailerrak. Kontaketak. Liburu aurkezpenak. Aholkularitza. Eta sorpresa ugari. Badatorru dazkena. Eta harekin liburuaren jaia. Zatoz, ipuingarria izango da. Azaro hasieran, lehenengo asteburu hortan, ospatu genuen jaialdia da, liburuaren festa ditu genion. Gure helburua zen, Iruñarrian unibertso txiki bat sortzea, haur eta gazte literatura horri emateko, espazio bat eta jendearen aurrean ikusarazteko. Ze handitzetan eskolan edo liburutegietan gelditzen da aur eta gazte literatura hau, eta guk nahi genuen, hiriaren parte izatea. Eta, lau egunez zibili ginen, Kondestableen eskolekin eta geltokin publiko anitzago batekin, eta iazki izan da esperientzia oso ederra, eta zerbaiten hasiera, eta hori ere polita da. Azkenean etorri ziren ipuin ezberdinen egileak, eta ederra da ze egileak etortzen direnean ohartzen zara liburuaren atzean zenbat gauza dauden. Eta guretako ere garrantzitsua zen ikustea zergatik, nola, ze prozesu egon den ipuinaren atzean edo liburuaren atzean, eta azkenean ere garrantzia eman nahi genion Euskal Herrian, Euskal Komunitatean pertsona unitz daude, ipuinen alde, ahozkotasunaren alde, ilustrazioaren alde lanean egunik egun. Eta haunditzetan konstientzia hartzen dugunean zer dagoen gibelian, askoz ere gehiago baloratzen ditugu gauzak, eta hori ere, hortarako ere espazio bat utzi nahi izan genion gure jaialdi hortan liburuari. Irudiaren munduan bizi gara gaur egun, eta batzuetan ere ofizio bakoitzak jakin behar du kokatzen garaian garaiko errealitatean. Guk kontatzerako orduan ez ditugu normalean liburuak erabiltzen, baina sinpleki bi konturengatik. Liburu ilustratuak eskola guztietan erabiltzen direlako,
beraz handitzen gure papera ere bada erabiltzen ez den hori edo gutxien ikusten den horri fokoa jartzea. Baina, bertze alde batetik, konstiente gara, ze garaitan bizi garen, eta batez ere horregatik dire garrantzitsuak batzutan formakuntzak, ez? Ze materiala erabili behar balin baduzu, erabili ezazu ongi. Eta gertatzen den algunekin, zoragarria da, ze nik uste dut ilustratzaileek bilatu dutela espazio bat zeinetan landu dezaketen haunditz bere lana, ez? Eta gaina baloratua izango den ze gaur egun bada. Orduan, orain gure papera da ohartzea ilustratzaile baten marrazkien atzean badagoela istorio bat, ez direla marrazki simple batzuk, edo adibidez, lehengo ipuinetan zegoen testu bat eta testuan agertzen zen eszena bat zehatz-mehatz agertzen zen marrazkian, gaur egun ez. Orduan, aurrei, nire ustez, eta helduei eta nerabei erakutsi behar diegu liburu hartzen eta ikusten zer dagoen. Eta hori lan bat da, hori ez da bapatean egiten, hortanko behar da denbora hartu, ipuin hartu, aztertu, koloreak, zergatik kolore hauek, zergatik forma hauek, eta hori lortzen dugunean, lortzen dugu bertze unibertso batera salto egitea, ez? Eta historioa bertze magnitude batean ulertzea. Orduan, nire ustez, gaur egun badugula olako aukera hain material onakin lan egiteko, horrei ere eskaini behar dugu zaunditzetan, nik ez dut alako TikTokik ez ezer, baina ikusi izan ditut ez, 30 segunduan benga, eta Instagramen edo superraiskar pasatzen ditugu irudiak. Eta irudi bakoitzaren atzean badago zerbait, orduan akaso erakutsi behar diego aurrei erraten. Ados, irudiekin gozatu nahi duzue munduaz, ongi, baina ikusi irudia, ez zazu pasa. Eta orduan, hori ere garrantzitsua da, eta ipuinak badute orain hortarako aukera, eta gaina erritmo bat askoz ere goxoagoa, ze azkenaldean gure gizartea haina ezkardoa, gu ere ez gaudela bat ere sinkronizatuak, ze ez da normala gizartea haina azkar joatea eta gu haina azkar ibiltzea, ez? Orduan, ipuinak ere badira, gure egoera natural hortara bueltatzeko ezakit nolako helduleku bat. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kala bazan, eta atera dadila 11 telebistako plazan. Ederto dakit, bertzotara... Gorka Pago Navarragak lortu du Bizkaiko bertsolari txapelketako finalerako lehen pasea. Asteburuan Etxebarrin ospatutako lehen final aurreko saioan irabazi zuen Durangarrak, eta leku bat bermatu duala Bilboko final handian. Aurreneko zarituko da finalean 21 urteko bertsolaria. 529 puntu eskuratu zituen gazteak eta atzean utzi zituen eskarmentu handiko zenbait bertsolari. Saioko bigarren sailkatua bera, gaur gaurkoz azken txapelduna den Onintzen Beita Maguregi izan zen, 518,5 punturekin. Eta hirugarren postua lortu zuen Miren Amuriza plazak 505,5 puntu eskuratuta. Atzetik sailkatu ziren Imanol Urial Bizuri 488 punturekin, Ibon Aguriago Geasko Agarmendia 441,5 punturekin, eta Paul Eixiar Loizaga Legarra 424 punturekin. Pago Navarraga ez beste guztiak gainerako final aurrekoetan gertatzen denaren zain geratu dira finala jokatzeko aukera izango duten jakiteko. Urrengo saioan, Aitor Bizkarra Ruiz, Etxaunleko Etxebarria, Xabat Gaieta Beitia Baroa, Oiana Bartra Arenas, Josune Aramendi Perez eta Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola arituko dira kantuan, Galdakaoko Urreta kiroldegian. Azaroaren 27an izango da hori larun batean. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak COVID-19 arira kaleratutako azken oharren ondotik, antolatzaileek adierazi dute datozen saioetako segurtasun neurriak indartuko dituztela, areto bakoitzaren ezaugarrien arabera. Bestalde, asteburu honetan jokatuko da ere Nafarroako txapelketako finala Iruñeko Anaitasuna kiroldegian. Han izango dira txapelaren lehian, Eneko Fernandez Maritxalar, Eneko Laskoz Martínez, Joanes Ilarregi Marzol, Josu Sanjurjo Altzuri, Julio Soto Ezkurdia, Saioa Alkaiza Gualiar, Xabat Ilarregi Marzol eta Xavier Silveira Etxebarria. Igandean izango da saioa, hilako 28, arratsaldeko 5etan hasita.
Gisasolak eta Bizentek irabazi dute Xerpa Ai aizkolari txapelketa nagusia. Biek erakutsi dute lehiakideak baino koska bat gorago daudela Bilboko Miribilan jokatutako finalean. Iker Bizentek 3. txapela jantzi zuen Xerpa Ai txapelketa nagusian. Sailkapen fasean erakutsitako zalantzak alde batera utzita eta Larrañaga eta Otoño mendean hartuta. Lan luze samarrak ziren arren, Otsagabiakoak lehen enborretik hartu zuen finalaren burua, eta aukerarik etzien eman gainontzeko aurkariei. 39 minutu eta 46 segunduko denborarekin bere 3. txapela lortuz. Bigarren bukatu zuen Mikel Larrañaga Gipuzkoako txapeldunak, 2 minutu eta 10 segundora. Eta Eneko Otaño izan zen 3. 3 minutu eta 26 segundura. Emakumezkoetan lehen aldiz ospatzen zen txapelketa eta Karmele Gisasolak erdietsi du lehen txapela. Mailabitarrak oso final orekatua egin zuen, hasi eta buka oso erritmo honean, eta 11 minutu eta 48 segundu behar izan zituen lanak bukatzeko. Azkenerako, minutu eta 15 segundotako aldea atera zion Usube Antxorregiri. Aldean nabarmen handiagoa izan zen 3. sailkatuarekiko. Maite Aristegi bukatu zuen postu horretan, eta irabazleak 3 minutu eta 26 segundotako aldea atera zion.